Gaur eguzkipean, baina San Fermin egunetik euripean eritu dira Euskadi eta Nafarroko 18 gazte memoria historikoa desobiratzen. 2 astez, arratsaldean, Gerra Zibilaren inguruko eskolak hartu eta testigantzak jaso eta goizean mendian. Gure helburu berez da lubakik garbitzea, baina haidi ateatzen tarten, kaskillok, balak... 1928an zuetz gutxiago zegoen eta Oriako bailara osoa kontrolatzen zen, horregatik antolatu zituen lubaki hauek Saseta kapitainak Nafarroko erreketei, frankistei aurre egiteko. Eta, Tolosa azkar hartu zuten, nahiko azkar, eta orduan gero ja, Oria ibaia jarraituz edo Nostiruntz edo, urrengo eremua izan zen hau, ez? Abuztuaren hasieran hasi ziren defentsa sistema antolatzen, abuztuaren erdialdetik hilabetez borrokak izan ziren. Suposatzen dugu hiltzela 100 bat pertsona, ekete eta gudarien artean. Eta borrokatzen hemen ez dakigu seguro, baina seguraski 1000 pertsona edo gutxiago. Oraingoz ez dute gorpuzkinik topatu, inguruko herritarrek bazuten lubaki hauen berri, baina iaz ekin zuten lanari besteak beste Adunako udala eta Foru Alduntenen laguntza. Inoiz ahaztu ez dadila zer gertatu zen hemen, nola demokrazia suntxitu intzuten. Berriro errepika ez dadin diote. Polbora ondarrekin, Atzean perkutorea gutze marka baldin seinalea da.